irakurle digitala. EUS. Irakurle digitala irakurtzeko zailtasunak dituzten ikasleei, dislexia eta abar, bere irakurketa idazketa prozesuan laguntzeko tresna bat da. Beste ikasle askorentzat ere, ikusmen urritasuna, hizkuntzari lotuko nahasmenak, besteak beste, lagungarria izan daiteke. Oro har, testu eta euskara uztartzeko ariketak prestatzeko baliagarria. Ikasleek landu behar dituzten testuak tresna honen bidez entzun ahal izango dituzte. Testuak, esaldiz esaldi, soinu bihurtzen dira automatikoki interneten atxikitzen den AOS sintesi sistemari esker. Testuak euskaraz, gaztelaniaz zein ingelesez egon ahal izango dira, eta sistemak testuari dagokion AOS sintetikoa sortuko du, tonu eta soinu naturalarekin eta hizkuntza bakoitzari dagokion AOS-kerarekin. Sistema ahalik eta plataforma gehienetan ibili ahal izateko bi edapen sortu dira, bata Mozilla Firefox nabegatzaileari gehitzeko eta bestea Google Chrome nabegatzaileari gehitzeko. Edapenak erabiltzailearen ordenagailuetako nabegatzaileetan instalatu behar dira, sistema eragilea edozein delarik, Windows, Linux, Mac. Horrez gero, web orrietako testuak eta PDF-ak irakurtzeko entzuteko Firefox zein Chrome nabigatzailea erabiliko da. Ofimatikako testuak, doc, od. Irakurri entzun ahal izateko aurretik PDF edo Google Docs bihurtu beharko dira. Edapena instalatuz gero aukera berri bat agertuko da tresna barran irakurle digitalaren kontrolak agertarazteko.